Egunon, Marjo besan duen zela, Iñaki Herreta naiz, eta nik, zuen aina nuenean, nahiko kuriosoaren zan, gauzatu nahi zian, nola fabrikatzen, eta, kuriosoek zan zeaden ingenieritza bat egin, eta mekanikan sartu nintzen, UPV mekanika genuen, eta gero ikasketan jarraitu nahi nuen ez, ingeniera industriala egin nuen Mondragongo Eskola Politeknikoan, eta gero bertan tesi bat egin nuen, mekanizatuan. Azkenean, kuriositate hori ez, kotxeak nola iristen dira gure gana, nola ez kotxeak, edo zein gurezeak, oiarak, torlojoak berak ez, lehenengo zeiten da. Naturatik, gu ez gara naturala juten kotxe bat erostea, goiara tartzea, dana alakoa. Zeiten dugu, naturatik, meategitatik, burnia eta karbono hartu, eta honekin altzairoa sortuko gai ez ez. Zeiten da, bi elementu hauek asko berotu, beste elementu batzukin berotu, urtu, eta, enpresarentzako interesgarria izangoen, era batean atatzen da. Laminetan, roiotan, txapatan, eta horiten daia moldatu. Roiotan, barratan, txapatan, eta hainbat, fabrikazio prozesu daude, elementu hori moldatzeko, mekanizazioa, ni hortan osartuta, lotura prozesua, soldaura eta hori izango litzatekena, txapa konformazioa, doblatzea, elementua doblatzea, hau kanpongo litzateke, karbono zuntzak eta izango litzateke, eta forja, hau da, elementua berotu eta kolpeka forma ematea, edo hemen bezala galdaketa izango litzatekena, hori berotu eta forma bat ematea, kabitate batean sartuta. Eta esan da, ni mekanizazioan hiltzen ediz. Zer da mekanizazioa? Azkenan ez zorrotz bat duen elementu batekin, metal bati edo beste elementu bati forma bat ematea. Eta zerkagoen torneaketa, forma zilindrikoak egiteko erabiltzen den prozesua, kasu honetan ikustetzen bezala, biratzen dena elementua da, eta erreminta geldiago, fresaketan biratzen dena da erreminta da, eta pieza geldi dago, eta zulaketa da esagutzen dezuena, zulaketan, zulaketa egiteko, izango etzateke xinpleena. Eta nun ibiltzen da mekanizatua, horz bat erortzen bazaigu, hortz hori lotzeko erabiltzen den torlojoa, edo aldaka puskatzen bada, jartzen elementu horiek mekanizazio iziten dira, edo ezurra puskatzen bada, hori ezurra lotzeko erabiltzen torlojoak. Aeronautikan, hegazkinean zati asko mekanizatu egiten dira, motorrak, lurratze elementua, saitzak eta bar, aerosorgaiatuako zati asko ere bideorakaxak, arratz nagusiak eta bar, gondolak, bujak eta bar, eta kotxetako zati asko. Bideorakaxak, turbokompresoreak, kulatak, eta zerratia garrantzitsua batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskal Herrian, eraldi industrializatutan, mundu mailan, mekanizatzaren kostua, manufaktura industria guztia sortutako 1,5 gehiago da. Zenbakitan oso handia da. Zuei igual ez dizu asko esaten, datua igual esanguratsuago da, Euskal Autonomia Erkidegoan, 3.000 pertsona baino gehiago egiten dugu lan industrian, biztanleri langiaren 30%, pentsa hartu salau, eta 30%, pentsa hemen bukatuko zuela. Eta hori edadik, 11% gutxorara mekanizazioan egiten du lan, ematen presatan. Aeronautikan, Euskadi egun daitezken hauek, automobilgintzan, erremintagitzan, erreminta horiek egiten, edo material hori prozesatzeko, ite dituzten, makina erreminta fabrikatzaileetan. Eta ni, gure ikerketa taldea zertan hiltzen da, aeronautikan, sandakoa talde egiten, aeronautikan, automobilgintzan, mekanizazarako erremintak egiten dituzten enpresentzako lanian, makina erremintak, hainbat tartetan, ez? Eta oinarrizko ikerketa egiten dugu, material hori nola deformatzen den, temperaturak neurtzen eta bar, ikerketa aplikatuago bat, esan dagoa, edo proiektu industrialetan, ez? Etorrieteke enpresa eta hori eskatu material berri hori nola mekanizatuko den, guk eman martziko irizpidatzuk, edo erremintak testeatzen, eta bar. Eta oinarri-narrean, zer egiten dugu esan dagoa, material hori nola deformatzen den ikusten dugu, edo justo erreminta eta materian arteko interakzio hortan hori temperatura neurtzen, edo ez ondo ikusten, fresatzerako orduan hori material nola ateratzen den, eta bar. Eta gero beste adibide bat, hemen mekanizazio bat ikusiko ezue, material hau bero dago,
Eta ikusten dut txirbila gori-goriatakoala. Hori material nola deformatzen den ikusten dugu. Bai, hori neurtu eta gure hortikan informazio erabilgarria ateratzen dugu gure garapenerako. Eta hori bestera kuriositate gehiago bakazu, horrengo naiz erreminta batzuk eta azalpen gehiago ematen. Bai.